guk egiten dugu gonbidapena Itanoari ikuspegi sozial batetik begiratzeko. Uste dugulako Itanoak alderdi, esango genuke komunikatzaile bat izateaz gain, badula lotura sendo bat eta zuzenak gizartearekin. Eta horregatik, ikastaroan esan dugun moduan, gure kasuan behintzat, Itanoak eskaintzen digu eta eskaini digu ate txiki bat, bai? Orduan, ate txiki bat irekitzen dezuna eta eramaten zaituna testu inguru desberdinetara, momento historiko desberdinetara eta gizarteko alderdi desberdinetara. Eta orduan, gure gonbidapena da begiratzea Itanoari baita ere ikuspegi orokor honetatik. Hizkuntzaz esango genuke hizkuntzalaritatik aparte edo hizkuntzalaritzaz gain, baita ere erreparatzea alderdi sozialean. Zen azken finean komentatu dugun moduan, ikastaro hau antolatu danean ere zergatikan antolatu da. Zergatikan gaur egun Itanoaren gainean sortzen dan eztabaida. Segurazki gizartean ere aldaketa batzuk gertatzen ari direlako, kezka batzuk daudelako, edo tensio moduko batzuk daudelako. Orduan, hori da gure proposamena. Pixka bat begiratzea Itanoa, hizkuntzarekin lotutako elementuaz aparte edo haratago.